Ikusgarri hortan badira disiplina ezberdinak. Musika eta kantua, dantza eta herri kirola. Lau disiplina, 3 talde, Orekate Ekiz, Kukai eta Kalakan, 2 hitz, herria eta erritmoa, eta ikuskizun bat. zein da herri baten erritmoa, ezta? Agian galdera horren atzean izkutatzen da proiektu hau. Acabará siendo un espectáculo este proyecto en el cual podremos dar a conocer toda una cultura a través de una visión muy personal nuestra, ¿no? Bada ere gure artean ere desafio bat zen, eta ez baigira usatiak, hainbeste artistekin nola lan egitea hansakonki. El ritmo es un gran reto, es un desafío, es una provocación. La Fura dels Baus taldearen sortzaile honen esanetan, provokazioa hasi zen Arkaitz Martinezek egitasmoan parte hartzea proposatu zionean. Fue a buscar a alguien que tenía un dominio de escena y además se sumaba el que desconocía esta cultura y estas raíces. Dantzariak segalari bihurtzen dira. Herri kirolaren mugimenduek koreografiak sortzen dituzte eta tresneriak musika. Herri kirolekin inoiz lan egin gabiak ginala, ez zuzeniki eta ez zeharka ere esango nuke, eta oso ritmikoak eta oso plastikoak diala neurri baten, eta dantzara eramatea ere uste dut nahiko natural gertatu dela. Herri kirola tarteko izan denean, sortzen den musikari sekulako indarra ematen dio, ezta? Edo zaila zitzaidan lehen eszenatoki batean hori ikustea, eta horregatik asko gustatu zait esperimentu hau. Cuando se me habló del deporte rural, dije, madre de Dios, eso sí que es un reto. De repente dices, Dios mío, esto, ¿cómo lo voy a hacer, ¿no? He estado un tiempo intentando entender por qué levantan piedras de 200 kilos, por qué rompen troncos a toda leche, y al final he llegado a la conclusión de que no hay que entenderlo. Hay cosas en la vida que no se pueden explicar, se hacen y punto. Eta herri kirolak oso organikoak dira, enborrak behar dituzte, harriak behar dituzte, eta nolabait hori lotua dago ingurune batetik, lotua dago lanbide batetik, kultura batekin eta bizimodu batekin, eta nola ez, herri baten pulsoa edo erritmoarekin, ez da. Erritmok orekaz eta indarraz hitz egiten du, eta tradiziotik ikuskizun garaikidea sortzen du. Uste dut gainera elkartzen gela jende bat, bakoitza bere jardueran, pixkat norabide berean ari geanak, ezta? Musika, kantu, dantza tradizionaletik abiatu, baino beste irakurketa bat egin eta beste ikuspegi batetik lantzeko. Maman de lo tradicional y lo están llevando al contemporáneo o a una expresión que ellos consideran que es más actual, más de ahora, ¿no? Uste dutela elementu hauek elkarren artean konjugatzea, histori bat kontatzea, neurri baten guzergean azaltzea, eta uste dut hori erakusten duela ikuskizunak. Paisajez, aseak eta horri. Guk ekarri dugu gure kolorea, gure gustoa, gure kantua, gure ritmoak, gure nortasuna, Kalakanen nortasuna ekarri dugu. Eta beste gauza batzuk egin ditugu ere usaiatik kanpo. Niretzat zerbait erakargarria lortu dugu, eta hori da garrantzitsuena.